bortxakeria bat izan zala, hor egokitu zaigu, osea, nik uste dut Euskal Herrian politikan eta euskalgintzan eta kazetaritzan eta sartuta benetako herrigintza egin nahi dutenak nahiko abonatuta gaudela horrelako tokietara, eta orduan ba batzuei tokatu zitzaigun, zera. Orduan egin zuten makrosumario bat, handena sartzen ginen, eta orduan denak entozen olabait esateko ba iturri beretik, ez. Orduan dena da eta, orduan dena da eta, berdin da egunkari bat egiten ibili, edo nazioarteko harremanetan ibili, edo zera, orduan hori horrela izan zen, eta nik uste dut aprobetsatu zutela, zaku berean dena sartzen egin duzela, eta hasieratik bagenekien, nahiz eta lagunak beti izaten ziguten, ez ere sartuko, zera, hau laburra izango da, eta uste beste, baina bertan geundena bere, lasterrena bere, ohartu ginen, kartzelako bidean geundela. Gure zalantza bakarra zen, batzuk ere kanpoan geratuko zirela demokrazia itxura emateko, eta bueno, hori horrela gertatu zen. Baina gero, batzuk atera baziren, zera atal akotxetik bat sartzen bat zuen, arek hartzen zuen atera ziren guztien karga, demagun trenor, eta horrela. Jose Mizumalabekoak askatu zituzten, baina trenor zerre jantzun dena. Eta duan hor geratu da 10 edo 11 urterekin. Orduan, bueno, pues hori, orain distantziarekin begiratuta, ba jabetzen zara hobeto, ba horrela izan zala. Eta bueno, pues bakoitzak hartu behar du berea. Egin hasieratik ezagutzen dut, ni hasieratik ez naiz egon, da hasieratik, eta gero nola nire bizitzako helburutako bat beti izan zen, eta ilusioetako bat beti izan zen kazetari izatea. Azkenean nik karrera bukatu eta handik bi hilabetera eginek hartu ninduenean, eta ia urte betera kontratu finkoarekin iretzat izan zen benetan ilusioa bete-bete etxea, eta gainera ohore bat. Eta duan iretzat ohore bat zen hori. Eta guen, bero, hori azken batean iraun zuen lau urte, gero gaixotu nintzelako eta unibertsitatera pasan nintzen, eta ohore bikoitza izan zen administrazio kontseilura daitu nindutenean. Ba, hori zen. Eta, klaro, nik, ezke, zuk gauza bat benetan maite duzunean, gero maitatzen duzun horrek zerbait eskatzen dizunean ezin duzu ez esan. Eta orduan nik konbentzimentu osoz joan nintzen, zerbait lagun nezakeelako, kasetari izan, etxea ezagutzen nuen, eta bar. Eta orduan egin izan da, nik uste dut Euskal Herrian, mugarri bat prentza idatzean, eta abertzaletasun eta eskualtzaletasunan zera, gero etorri dira beste batzuk, eta bar, osatzeko garen utxuneak, base euskalako, denak ditugu utxuneak. Garzon baldin bada Ezkerraren erreferentea, ondo da biltza. Eta prestatu daitezela, etorri daitezela. Nik Garzon telebistan edo giza eskubideen aitzindari bezala eta ikusten dudanean, benetan esaten du, eta berregunen batean buelta ematen dugun, eta bera doan gu egon garen tokian. Ikus dezan, nora eraman gaituen inongo zilegitasunik gabe, hainbat eta hainbat jende. Eta batez ere, berak bere dauka motxila eder bat gainean, hain zuzen ere, bere bulegotik pasadiren torturatuak, hainbeste aldiz ez ikusia egin duenea, eta hori egunen batean suposatzen du, egunen batean eramaten dugun auzitegira edo nonbaitera, behintzat gutxienez ez kartzelara sartzeagatik. Batzutan etortzen zaizugu gua pasa dezala berak gu pasa duguna, baina batik bat ikus dezala bera ez dela izan bat ere persona justua. Eta orduan ez dela inor giza eskubidea defendatzen ibiltzeko. Hori nik gustora esango nioke ahotsa bat ere altxatu gabe aurrez aurre, bere bulegoan egon nintzen bezala, eta bat ere kasurik egin etzidan bezala, ba nik gustura esango nioke hori. Kontu zibiltzeko, bera bintzat epaile justua ez dela izan. Nire intuizioa pixka bat kamutsa da, baina alata guztiz ere, ez dita adierazten zer erabaki horrik dagoenik momentu honetan. Nik uste dut inpaz zabal batean gaudela, ez dut ukatzen nonbait lekuren batean zubi guztiak ez direla apurtu, baina irtenbide argirik ez da ikusten. Ikusten da nahi dugun irtenbidea, baina mintzakiderik ez baldin badaukazu horretarako, hori atasko iraunkor batean dago eta egongo da, nik uste dut,
batzuk esaten dute gobernu berriren bat edo baldin badator, ba euskal horrekin, baina bueno, nik Espainiako ezkerrean ez dut sinisten eta ez dut uste ezer berririk emateko gai direnik gurekiko. Orduan, nik nahiko zail ikusten, nire pena handia ematen dut, hasieratik veterano batek esaten zidan, hemendik kunplituta ateratzen gaituk. Eta nik horre onkitu ninduen lehenengo egunetik, eta nik uste dut hori betetzen ari dela. Denak ateratzen gara, gaixo batzuk atera dira, hiltzeko, nolabait esateko, eta bar orduan, nik uste dut, jendea posten da presoak ateratzen direnean mana-mana, baina ez dakit gogoeta egiten dugun denak beteta ateratzen garela, ez? Eta horrela aterako gara denak, eta aterako direla denak, baina ez zan hori kontua. Orduan, ni ez naiz inori kontuak eskatzeko, baina esan nahi dudana da, hori nahiko zail ikusten dudala behintzat momentu honetan, eta epe ertain batean behintzat, ez. Eta gero, batzutan ere oso interpretazio kuriosoak egiten direlako baita ere, osea, adibidez, presoen kolektiboak esan zuenean pres daudela edo gaudela legea betetzeko, hori bere hartan hartu da, eta nik uste dut egunkari eta agerkari gehienetan hori, eta batzuk erabiltzen dute onerako, nolabait esateko hori hartu badute zergatik ez zaie kasurik egiten. Edo beste batzuk ez dut lege hori hartu badute zergatik ez dut betetzen, baina kontua da kolektiboak atzuela hori esan, kolektiboak esan zuen legea justiziaruntz aldatzen denean, orduan pres geundeke bide legalak hartzeko. Orain ez daukagu bide legalik, esan nahi dut nolabait esateko kode penala aldatzen ezpada, jai, ikusten dut olako zerbait ere esaten nuela zatitxo horretan, epatzeu dira esan zaiotan, jai, ez dago, jendea ez dago lako damutzeko, ez dago lako atzerako bidea egiteko, baizik eta, bueno, onartzeko egindana bai, aurrera begiratzeko, baina ez damutzeko, eta orduan, legeirten bideak ez daude, zuk esaten baduzu, nik legea onartuko dut, baina emaitazu lege bide bat, ez beste zigor bat. Orduan, nik uste dut hori, niri behintzat interesatuko litzaidake jendea jabetzea eta komunikabidea jabetzea gutxienez horretaz. Osea, presoak ez dutela sekula esan hori. Esan dutena da, legea aldatzen bada, eta beste elementu, justiziazko beste elementu batzu baldin badaude, orduan, jakina bide legal hartu behar dugula. Orduan egin genuena izan zen eskaria denak zabailara joateko. Orduan, nolabait, hasierako erantzuna, bueno, garai batean esaten genuena da egingo zala eta bar, esaten duten, ezer kolektiborik ez zutela onartuko banaka. Egin genuen banaka. Baina nola banaka denak egin genuen, ba esaten zuten, bale. Orduan, izan da ezetz, gero auzitegiak ere izan da ezetz, eta uste du horan beste este prozesu legala segitzen ari dela, baina beti izan da ezkoa. Eta baina, gutxienez erantzun ziguten, zerbait da. Batetik animoa ez galdu eta jarraitu. Hori, batetik, hori ezinbestekoa da eta funtsezkoa. Eta segurazki egin daiteken bakarra da. Hori ezizitu, hori errebindikatu, eskatzen jarraitu, eta barruan daudenei animoak eman. Ni, beti esan dut, gu epaiketara joan ginenean ez dut ziguten, ez zaituzte kondenatuko. Sartu ginenean ez duzu bebeteko. Gero bere alaterako zarete. Eta ni beti izaten nuen, askoz ere gehiago eskartzen dut, eta hitz egin dut batzuekin, eta askoz ere gehiago eskartzen dut esan animo, eutxi, hemen gaude, ez erori, segi, hori. Hori da presoek behar dutena. Da gero bestea, etorri behar duenean etorriko da. Eta presoek ez dugu kontrolatzen hori nundin horadoan, eta seguraski, zerbait gertatzen baldin bada, izango da sorpresaren bat. Osea, asmatuz dugun bide nun baitetik sortuko dira kontua. Oda nik uste dut ezinbesteko da jarraitu. Jarraitu hori rebindikatzen, bilerak egiten, manifestazioak egiten, eskariak egiten, dena. Osea, alden guztia. Ni batzutan jartzen gara pentsatzen eta zen dut, zer gehiago egin dezake jendea, baina zer gehiago egin dezake. Jarraitu eta betik sortzen dira gauza berriak, pixka bat, elementu desberdinak eta bar, ez? Edo beste modu batera eginda, eta bar, baina funtsezkoa da jarraitzea. Zer bestea, pues etorriko da, egunen batean. Batzutan batzuk esatea, bua, independiente garenean, baina orduan izango gara baituak, eh? Zer beste estatu batean zaude. Eta orduan horrek ez du bermatzen ja askatuko gaitu ez du nik, edo bar. Osea, kontua da gutxien ez galerera ekartzea.
Eta Euskal Herriera ekartzea, kurioso da Euskal Herriera ekartzea momentu honetan hori dela posible den bakarrenetariko gauza. Euskal Herriera ekartzea.